dokumentala da, Arabako herrien inguruko dokumentala, eta bertan jorrotuko dugun gai izango da, Arabako herrien ustutze azken urte hauetan. Nolakoa izan den prozesua eta nolakoa da bizitzen herri txikietan. Nire proiektua bizimundua da, ipuin liburu bilduma da, baina horretaz aparte proiektu inklusibo bat dela sinetzen nahi dut, izan ere webgune bat izango du, non ipuinak zein hizkuntzan ikusi daitezkeen, baita braille lerroa erabilita braillez irakurri ere bai. Nire proiektua poemategi ilustratu bat da, zeinean eguzkilore batek gidatuko gaitu maitasunaren etapetan, ez? Orduan, nola sentitzen garen harreman batean hasieran, geroago, elkarrekikotasuna, gero agian etxipena, tristura, dolua, ez? Eta nola loratzen garen momentu horretan. Azkenean proiektu honek bai euskara, bai gazteak, bai gure lurraldea eta bereziki kultura sustatzen duen programa bat da. Eta aldagai guzti horiek dituen programa batekin Vital Fundazioa egon behar da. Proiektu hau buruan geneukan, eta genditza miatzen pizkat finantzazioa eta azken sare sozialetan ikusi genuen batera deialdea eta opera proiektu dizitzen proiektua aurrera ateralizateko. Laguntza handia izan da, prozesua luzea izan da, crowdfunding kanpainan ere laguntza handia behar izan dugu, edo ni behintzat behar izan dut, lehenengo aldia zela horrelako gauza bat egiten nuela, eta gidapen horretan lan handia egin da gurekin ikuste. Orduan, baterarekin izan da aukera, nire liburua aurrera ateratzeko, ez?